Ona hemen, Erromako meza liburua. Hemen mai gainen utzi hemen jarri dugu, baina normalen ez da mai gainen izango bezik eta aldarearen gainen ikusiko dugu. Hori izango da bere lekua, aldarearen gaineko liburua, eta dudari gabe aldarearen gainen daukagun liburua guretzako oso liburu berezia da. Bueno, esango dizuet oso pozik nagola, gaudela, oso harro sentitzen naizela, gerala, hain zuzen ibilbide hau luzea izan delako, baina nik uste azkenengo momentuan eskutarten iritzi zaiguna, merezizun ibilbide guzti hori, pazientzez egitea. Hor badago kontu bat, ezta? Erbilada eta Dordokaren kontua. Zein dan bilen artean lehenengoa iritziko litzakena, eta berez, ematen du Erbila izango zela lehenengoa, baina Dordoka azkenian izan zen, eta honek zer adierazten du bai zuzen iraupenaren balioa. Nik ustetan ben ibilbide luzea izan da, eta ni ekipo guztiari eskerrak eman nahirik, modu berezi baten eustazioari ematen dizkiot, ibilbide hortan Dordoka moduan iraupenagatik, iraupena azkenean irabazle atera delako. Erbila ez, baizikan eta Dordoka iritzi da lehenengoa, eta merezizun gainera egindako ibilbidea. Bueno, utziko diazute, hitz bat esaten, aita gurearen aldaketa baita ere meza santu honetan, honekin batea abenduaren lehenengo igandean hau indarrean sartuko zala, baita ere gu hortik aurrea hasiko gera geure katekezian eta geure otoitzetan hasiko gera aita gurearen aldaketa egiten. Zer dala eta orain egiten egin izan dugun aldaketa? Bueno, hain zuzen, frantsesez, orain hilabete batzuk ere aldaketa intzutelako. Eta jakina, gu frantsesa eta espainolaren artean gaudela pentsatu genuen momentua zala baita ere guk egiteko. Aldaketa frantsesa honela izan da. Lehen, ne nous laisse pas entrer en tentation, esaten zuen. Eta orain esaten due, ne nous sommet pas a la tentation. Ez, aldrebez. Lehen, ne nous sommet pas a la tentation, esaten zuen, eta orain, eta ne nous laisse pas entrer a la tentation. Espainolez esaten dena moduan, ez da, no nos dejes caer en la tentación. Horrek esan nahi du, ez gaitzazula eramaren ordez, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen. Bueno, San Jeronimoren hiletaren muga, datorren urtean izango dugu, 1600 urte, hildanetik, 1600 urte izango dira. Baina, esan nahi dut, San Jeronimok ondo itzuli zuela. Bere itzulpena, nenos indukas intentazionen, ondo egina zegoela. Honek ez du esan nahi bea itzulpena gaizki egin zunik, ez. Baizik, hain zuzen, grekoz jartzen duen aditza oso misteriotzua bai da. Eta oso misteriotzua delarik, hain zuzen, itzulpenerako aukeraren bat egin behar da. Badira misterio batzuk ez da oso zaila dianak eta, hemen nik uste jotzen degula pedagogikeunera, espainolez eta frantsesez egin dan moduan. Baina baita ere aitortu beharra dago hor misterio badagola. Jotzen baldin badugu San Lukasen evangeliora hor esaten du Espiritu Santuak eraginda, Jesusek eramana izan zela, basamortura han tentatua izan zedin. Horrek ez du esan nahi jangoikoak tentatzen zunik, baina bai misterio bat, hain zuzen jangoikoak, tentazioa, bide bezala erabiltzen zuela, bere grazia munduari adierazi ahal izateko. Behar bada misterio hori dago hitz horren azpilan, zer dalata hor aitaguria, gure aita Jesusek erakusten digula zer dalata hor hitz bat erabiltzen dula nun oso zaila den esplikatzen
eramanak otegeran edo, hain zuzen, grazia maiguzu erortzen ez usteko. Misterio hori hortan dago. Jesusen misterioa ere hori izan zen. Jangoikoak etzun tentatu, noski, baina bai jangoikoak eramantzun basamortura tentazioan, bere, hain zuzen, ez da bere ministerioa, bere izatea, bere salvazioa aurrera eraman zezan. Bueno, hize da, esan nahi detana, eta hain zuzen, ez da, egiten dugun itzulpena, frantzesezkoa eta espainolezkoarekin bat eginik ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen. Badakizute honela moduzko estanpatzeki batzuk atera ditugula hau zabaltzeko, eta jakina misal berrian jarria dago, eta abenduaren lehenengo igandetik modu hortan errezatuko dugu. Horixe da baita ere nik uste azpimarratzekoa. Zuria da hitza. Bitz esango ditugunik, mesaliburu berriari buruzko hitz batzuk, eta ilustraziok euskerazko mesaliburu berriari buruzkoak esango ditu. 2002an argitaratu zen mesaliburu latinezkoaren argitapen berri bat, 2008an hainbat zuzenketarekin berriz ere argitaratu izan zen. Begiratzen diogu, mesaliburua dela erregalo bat, eta balio teologikoa eta balio liturgikoa dituna. Elizaren fedea jasotzen du mesaliburuak, otoitz bihurtu den Elizaren fedea. Lex credendi deitzen diogun hori, lex orandi bihurtzen da. Eta hori da, Eliza jaso duen fedea agertzeko modu bat. 2000 urtean zehar, aberastuz joan diran otoitzak dira, eta otoitz ezberdinen bidez, eta garai desberdinetako otoitzen bidez, 2000 urtean mugitu eztan, ikutu eztan, eta altxorbezera gordedan, fede bera adierazten da. Elizak hasiratik joan zan, pixkanaka, eta hasieran badakizkigu, lehenengo mendeetan gainera, kontzilio desberdinak izan zidala, fede hori, eta bereziki Jesukristo ganako fede hori zehazteko, eta dogmak eta irakaspenak emateko. Bere lex credendi hori osatuz joan da Elizak. Eta aldi berean, horrekin batera, otoitza zuzendu dio jainkoari, bere lex orandi dalako horretan. Orduan, Elizaren fedea teologikoki eta liturgikoki bi eratara joan da zehazten, eta hori ikusten dugu, bai irakaspen dokumentuetan, magisterialetan, eta baita ere liturgikoetan. Fedea otoitz bihurtzen den liturgian ikusten dugu, teologia otoitz egina. Baina teologia da hori ere, ez da balio gutxiago duena. Sinisten deguna, bizirik aurkitzen da, otoitz erako erabiltzen ditugun testuetan. Liturgiak teologiari bizitza ematen dio. Eta liturgiak Kristoren gana gerturatzen gaitu, eta Kristori begira jartzen gaitu, ez formulazio teoriko batzuetan, baizik eta presente dagoen, eukaristian bereziki presente dagoen, eta gertakari miresgarria den Kristoren misterioan. Aldi berean, mesaliburua teologiara gerturatzeko bide ere bada. Jakinik, kristau gehienak, gure kristau gehienentzat, asteroko beraien katekesia edo beraien fedearekiko atxikimentua, igandeko eukaristian gertatzen dela. Kristau gehienak ez dira astean zehar katekesien ibiltzen. Beraiek Elizaren fedea liturgia ospakizunean jasotzen dute. Horregatik ze garrantzitsua dan, benetan mesaliburua behar bezala erabiltzea, mesaliburuekiko, testuekiko leialtasuna, kristauek testu horien bidez Elizaren fedea jasotzen dutelako, eta ez apaizon burutazioak. Eliz otoitzaren bidez, iristen dira Elizaren fedea ezagutzera. Gure kristau gehienak, gure gurasoek, gure eliztar askok eta askok, ez dakite, Nizean kontzilio bat izan zanik ere, baina igandero adierazten dute sinismena, askotan kredo hori edo beste esanez. Kristauek ez dakizkite, ze kontroversi izan gian eukaristiari buruz gizaldietan zehar, baina igandero belauniko gurtzen dute jauna eta hartzen dute eukaristia. Eta ez dakite, Pio 9 sortzez garbiari buruz zer idatzizun,
baina ospatzen dute sortzez garbiaren eguna eta jasokundearen eguna. Liturgia da, kristauontzat, fedearekin harremana eta izateko, eta fede hori jasotzeko toki aproposa eta bakarra askotan. Batzuk esaten dute, mesaliburua berritu egin behar ditzakela, erabat bota eta otoiz berriak egin, 21. mendeko kristauen beharrei erantzuteko, guk pentsatu behar dugu hau familiaren albuna dala, ez da? Eta familiako albunean badaude, Amonaren argazki zarrak, puskatuak, horituak, beste batzuk berriagoak, beste batzuk Photoshopekin berrituak, baina denak jasotzen dute Elizaren historia eta Elizaren aberastasuna. Eguberritako sarrera antifonetan daude, gure eguberri kantarik ederrenak eta zarrenak kristauontzat. Gauza horiek guztiak jasotzen ditugu eta eskerronez gainera. Naiz eta badiran gero, historian zehar, beranduago, erantzidianak, baita kontzilio ondoren erantzidian meza berriak ere, eta horiedanak osatzen dute alako abaniko aberats bat. Gure mesaliburu berria, latinezko mesaliburua, ez da mesaliburu berri bat, da kontzilioaren mesaliburu berritua. Latinezko mesaliburu hori berritu eta gure eskuetara iritsi dana. 1970ko mesaliburua berrikuntza bat izan zen Trentotik gaur daño, eta gu orain kontzilio ondore mesaliburu hori gaurkotzen eta gerturatzen goaz. Mesaliburuak adibidez, lehen esatezun Jainkoaren herria, ez zuen aipatzen lehengo mesaliburu hark, ez da? Badira, mesaliburuko aurreko dokumentuetan ere, eta rubriketan ere, kontzilioaren irakaspenak jasotzen dituzten hainbat irakaspen, orain zaten du, herria bilduri dagoela, apaiza bere zerbitzariarekin aldarera joaten da. Lehen berriz, esaten zuen, apaiza aldarearen aurrean jarri, eta erreberentzia egin eta otoitz egiten hasten da. Errubrikek ere badute, kontzilioaren jainko herri izate horren, eta Elizak gaur bere buruari buruz esaten dituen irakaspenei buruzkoak. Gero esan litezke, hainbat gauza itzulpenari buruz, horiek eustaziok esango ditu. Eta esan bezala, ordenazioak, mesaliburuaren erakuntza orokorrak, hainbat puntu berrituak ere izan ditu. 2002 berritasun hortan, kontzilio ondorengo erakuntza orokorra berritu da, testua berritu da, zenbaki berriak jarri zeizkio, gaurkotu dira hainbat gauza, hirutasun santua eta espirituaren presentzia azpimarratzeko, Kristo piztua hitzean, batzarrean eta buru egiten duenean han presente dagoela azpimarratzeko, Eukaristiak Pasko misterioarekin duen harremana zehazteko eta azpimarratzeko, gotzaiak liturgiaren zerbitzuan eta irakaspenean duen zeregina zehazteko, esaten du, gotzaiaren ospakizunek eredugarri izan behar dutela, beste entzat ere, gotzaia dalako liturgiaren zaintzailea, eragilea eta babeslea ere. Elkartearen garrantzia azpimarratzen da, isiluneak ezinbestekoak direla azpimarratzen da, lehenera aipatzen ziren, baina orain 45 eta 56an lehenengo berria da, berritua da eta bigarna erabat berria, homilia ondorengo isilunea, jainkoaren hitza irakurtzen ari geran tartetako isiluneak, otoitzean egin behar diren isiluneak azpimarratzen dira. Jainkoaren hitzari garrantzia emateko eskatzen zaigu, liburuak, txukunak izan ez aldarean, gotzaiari evangelioarekin bedeinka dezan iradokiz, gauza sakratuen ganako errespetua azpimarratzen da, kantuaren garrantzia eta berastasuna, Elizaren espazioak eta erabiltzen dian tresnen edertasuna azpimarratzen du eta garrantzia zaintzekoa. Ospakizunak askorentzat aspergarri edo monotonoak izan ez daitezen kantuarekin, isiluneekin, testu desberdinak erabiltzearekin nolabaiteko azpimarratzea. Eta gero badira, erakuntza orokorrean nolabaiteko aldaketa zehatzagoak ere. Apaizei gomendatzen zaie egunero Eukaristia ospatzea, eta gainera Eukaristia parte hartzea apaiz bezala meza emanez edo konzelebratuz. Azpimarratzen da
igandeetan dago otoitzaren ordez egin litekela zirtaketa, lehen ere aipatzen ziren gauzak dira, baina orain berriz ere zehazten dianak. Azpimarratzen da, evangelioa ez dela elkarrek hiruen lauen artean kontatzen den ipuin bat, baizik aldarrikatzen den testu sakratu bat, zeanken, ez ezik, erramu igandean bakarrik, mentzen da hori egitea. Eskaingaiak prestatzerakoan egiten den otoitzerako zutik jartzeko, eskatzen zaigu. Aldela eukaristia hartan sagaratutako ogia banatzeko eskatzen zaigu, eta ez beti almazenetik ateratakoa. Eta gero badira otoitz berriak eta testu berriak. Epifania edo agerkundeak badu bezperako meza lehen etzuena, Garizumarako egunero jartzen da herriaren gaineko otoitz bat, erabili daitekeena. Garizumako 5. ostiralak badu otoitz berri bat, lehengo doloretako ostiralak gogoratzen duna. Badira 10 kolekta otoitz berri Paskoaldian, lehen errepikatu egiten zian gehiago, bada igokunde bezperako vigili meza, edo bezpera arratsaldeko meza, Pentekoste gaubella egin ahal izateko testu berriak eta zehaztasunak ematen dira, eta gero badira hainbat otoitz, txukundu diranak latinez ere, eukologio zarre taktik hartuak zirelako, garkotu direla nolabait. Prefazio berri bat bada martirien ospakizunetarako, San Jose 2., 3. eta 4. eukaristio otoitzetan sartu da. Adiskidetzeari buruzko eukaristio otoitzak gure misalean bazeuden, konferentzia episkopal batzuk hartua zutelako, baina orain Eliza osoarentzat sartu ditu Erromak, gauza bera, 5. eukaristio otoitza edo behar berezietako eukaristio otoitzarekin, hainbat konferentziak bazuten hori, orain denentzat jarri du Erromak. Zoazte jaunaren pakian esaterako unerako ere badaude alako monizio lagungarri berezi batzuk, eta aurrekiko mezetarako eukaristio otoitzak ere, konferentzia episkopal batzuk bazituztenak, hori ere edizio tipikoan Eliza osoarentzat zehaztu da. Eta gero badira, ez noa zerrenda egitera, santu pila bat, eta festa pila bat, sartu dianak. Guk azkenengoa Mari Elizaren amara arte sartu dugu, orain Loretoko memoriare sartu, hori gehatu zaigu, kanpoan. Sartu ezin da, bestela karakola ez, bestela izango gertoka ez, izango erroen duke, beste zerbait. Gau itxi behartzan da, santuren bat beti izango da gero ere berria. Badira, oikune meza ritualak ere txukundu eta ordenatu dianak, behar berezietarako meza berriak ere badira, hildakoen mezak ere ordenatu ditu, edizio tipikoak, eta bar. Edizioari buruz, Madriden eginda impresioa eta enkuadernazioa eta badu erderazko mezaliburuaren tankera. Guk Iratxeko monastegiko harrian dagoen krismoi bat aukeratu gendun, gure lurraldeko irudi bat izan zezan, hemen doratu ikusten dena, hemen behian beroarekin egindako marka hauek iparraldeko hilarriak dira, estela funerarioak dira, iparraldekoak, nolabait baita ere hemengo gauza jasotzeko, eta hemen barruan, guardak deitzen diren papel hauetan, errotarria edo eguzkilorea biak irudikatzen dituen irudia da, ezta? Nolabait eguzkilorea Kristo da, eta aldi berean errotarria ikusten dunak ere, errotarrian xeatzen da ogi egiteko gari ere, nolabaiteko hori adierazina izan dugu. Eta tradizioa da, mezaliburuan lehenengo eukaristio otoitzaren aurretik, teijituraren aurretik, nolabaiteko eukaristiarekin edo Kristoren misterioarekin zerikusi edo irudi bat jartzea, eta guk Emausko irudi hori jarri dugu, hori Donostiko seminarioaren kuadroa da, apaizgaien jangelakoa da berez, Eulate Frantziskortarrak egina, eta hori aukeratu genuen hor jartzeko Emausko irudia.
Nik hori mezaliburuari buruz orokorrean, eta baina Eustasiok esango du, zehatzago gure euskal mezaliburuari buruz. Eguno, jaunik. Hasteko esango nuke, 3 etapa izan direla liturgiako itzulpen lanetan. Lehenengo etapa izan zen, kontzilio aurretik genuen mezaliburuaren itzulpena. Trentoko mezaliburua zen ura. Eta lehenengo ura itzuli behar izan zen. Ura, 1984tik, 1984 bitartean egindako lana izan zen. Presaka eta itxobeharrean egindako lana. Bigarren etapa izan zen, kontzilioko ez mezaliburu hau, baizik lehenengo mezaliburua. Vatikano bigarrenak argitaratu zuen lehenengo mezaliburuaren itzulpena. Hori, 1979tik, 1972 bitartean egindako lana izan zen. 3. etapa, oraingo honen itzulpena edo berrikusketa sakon bat egitea. Aurrera joan aurretik nahi nuke berri eman. Euskaltzaindiak aurten 100 urte bete ditu sortu zenetik, eta joan den martxoaren 29an halako aitormen bat egin nahi izan zion liturgiako itzulpen taldeari. Batez ere lehenengo taldeari. Lehenengo talde hartan gure aldetik, hemen Gipuzkoatik zeuden batez ere ezagunak Manuel Lekuona, Anixeto Zugasti, Antonio Sarasola, Geazpiko parroko izana, Jose Luis Ansorena, Marcelo Gaztañaga, biblista bezala, Juan Mari Lekuona, Jose Mari Aranalde, Agustina Paolaza, beneditarra, biblista hau ere, Jesus Gaztañaga, Jose Agustin Orbeozo, pasiotarra, eta badira beste mordoska bat, baino hauek iraunkorrago lanean arituak. Eta aitormen horrek badu bere esanahia liturgiako itzulpen taldearentzat, esan bezala lehenengo taldearentzat. Gero, ordain, sartuko gira, 3. etapari buruz. 3. etapa honetan, 1984an Elizen arteko Biblia argitaratu zen. Eta horren ondoren, lan hartan aritu zirenak, aurkeztu zuten halako gogo bat, beste zerbaitetan Elizaren gauzetan edo lan egiteko gogoa. Eta zer egingo ez egingo, eskuko mezaliburua aipatu zen orduan, eta horretan hasi ginen eskuko mezaliburu bat prestatu nahian. Baina, Elizen arteko Biblia argitaratua zegoenez, ez zegoen ura bazterrera usterik, eta lehengo irakurgaien itzulpenarekin besterik gabe aurrea egin. Baizik eta bai lehengo itzulpena eta bai Elizen arteko Biblia aurrean direla, halako itzulpen berri bat egitea izan zen asmoa. Hortan hasi ginen, baina 2002an, aipatu unaik, 2002an mezaliburu berria edo berritua etorri zen. Orduan, irakurgaien zerrenda lehengoa bera zen, baina irakurgaien sorta hori berriro aztertu beharra zegoen, Elizen arteko Biblia ere kontuan izanik. Irakurgaien berrikuntza hori edo itzulpen hori egindakoan, mezaliburuaren itzulpena edo berrikusketa sakona egiten aritu ginen. Horrela, 1989tik
2009 bitartean, 11 urteko saioa izan zen itzulpen lan hau egitea. Irakurgaien alde batetik, mezaliburuarena bestetik. Eta oraingo talde berri honetan, 3. etapako taldea berria zen, erabat. Berria, hor ziren ginen, Ramon Irizar, 2011an hil zitzaigun, gero Dionisio Amundarain, Jesus Mari Arrieta, Bizkaitik Ondarruko parrokoa Jose Mari Rementeria, eta Getxoko parroko ohia Lontzo Zugazaga. Horiek Bibliako itzulpenean ere arituak Jesus Mari bezala, eta Dionisio Amundarain eta Ramon Irizar bezala, eta ni horiekin batera. Horrela, gertatzen da 2009an eginak bazeuden itzulpen lanak nola demontre 2019 arte itxoin behar izan da liburu ateratzeko. Hemen dago dortokaren parabola. Kontua da, itzulpen lan horiek lehenengo garbian jarri eta bere ordenean jarri behar dira. Ez hori bakarri baizik eta mezaliburuan gertatzen da hitzak errepikatu egiten dira, esaldiak ere bai, otoitzak batzutan errepikatu egiten dira, batean eta bestean da, beti kontu izan behar da, hau beste numatia azaltzen ote da, ez ote da, begiratu behar da. Horrela, 2012an prestatua geneukan, hau, gotzaien oniritzia jasotzeko, gure gotzaiena lehenengo, Espainiko gotzaiena ondoren, eta Erromako oniritzia 3. 2012an Bilboko gotzaiari Mario Izetari bidali genion irakurgaien eta mezaliburuaren testu osoa. 5.000 horri dira, guztira. Eta zergatik Mario Izetari, garai hartan Mario Izeta ordenatu berria edo berri samarra zen, eta gotzaien liturgiako batzordekoa zen. Eta horregatik bidezko iruditu zitzaien gotzaiei bera izan zedila hau Madrilera eramango zuena. Handik 8 bat hilabetera Mario Izetak bidali zigun horri sorta bat, zuzenketak eskatuz. Izan ere, Mario Izetak beste gotzaiei pasazien testua, bakoitzak ikusi zezan nori eskatu halako oniritzi bat edo iritzi bat bintzat, zer iruditzen zitzaien itzulpen hori. Eta izan ziren 2 gotzai bintzat, edo 2 gotzaiek bidali zituzten beren ikuspegia eta beren eskariak zuzenketak egiteko. Horrela, aritu ginen, beti talde lana da, egiten dana, eta aritu ginen banan aztertzen zergatik eskatzen zuten, edo eskariak funtsik bazuen, edo ez zuen, edo ikusten. Batzutan, esplikazio ematen zen, hau honeatik horrela eginda, eta ala mantentzea iruditzen zaigu, beste batzutan, zuzendu ezinik ezago, eta horrela zuzenduko dugu, eta berriro, 2014an bidali genuen testu osoa, berrikusia, aztertua, eta zuzenketa eskatzen zenean, lehen esan dugun bezala, hemengo otoitzen zuzenketa egin bada, ia beste nun batia egin behar ezote den zuzenketa hori bera. Orain, ordenagailuari esker, gauza hau asko errestu zaigu, buskarekin batea eta beste ebili gintezke eza. Baina kontua da, halako arreta berezia eskatzen duela, une horretan lan honek.
Ez da, 2 edo 3 edo 4 artean egiten daiteken lana, batek egiten duena, hemen egiten dena, hemen ere agian egin behar da, eta ez dago askoren artean egiteri, bezik batek behar du dena kontrolatu. Horrela, eraman zuten Madrilera, 2000 Madrilera, eta Madriko gotzaiek beren oniritzia eman behar zuten. Ez hori bakarrik, hau Eliz legeak hala dio egin behar dela. 3 gutxienean, 2 oniritzia behar zan, Erromara eraman ahal izateko. Eta orduan, gotzaiek, eta uste dut, okerrez banago guria izan zela, esan ziena, mesedez, etzazue austentzioa egin, ez dikoa horrela Erromarata, eta hemengo gotzaien izenean, hauek ontzat eman bazuten, haiek ere ontzat eman beharko zutela, eta horrela lortu zen oniritzia Espainiko gotzaiena. Eta Erromara hori gertatu zen 2014ko azaroko bileran, gotzaien bileran. Urtarrilean, 2015ean, Erromara joan zen, eta Erromako ibilbidea dator orain. Erroman, esaten da, eta arrazoiz, ze demontre egin dezakete Erroman nondik nora aztertu behar dute euskera ondo dagoen ez dagoen. Eta guk bagenuen geure bildurra Erroman badaude fragiak eta han zainak botata dauden euskaldunak eta gure bildurra zen haietako bati ematen badiote eta haien euskera lehengo milurtekoan baldin badago ia ze ikusi behar duten, baina ez. Pentsatu zuten onena zela gutako batzuk ara joatea eta elkarrizketa moduan ikustea nola dagoen lana egina eta azterketa bat egitea. Horrela, Bilboko bikario nagusia, Felix Alonso, eta biok joan ginen, Erromara, 2016an. Eta elkarrizketa izan zen, lehenengo egutegia, mezaliburuak hasieran egutegia dakar, egutegi hori aztertu, latinak dakarren egutegi osoa sartu ote zegoen, ondo sartu zegoen, haien deiturak eta abar. Haiek badituzte egiten duten lanagatik, halako puntu batzuk zehatzago aztertzeko. Hitzei dagokienaz, adibidez, esaldiak, errepikatzen diren otoitzak, esan nahi nuke, adibidez, latinez otoitzak hasten dira deus, edo domine deus, edo deus omnipotens, edo. Eta batez ere lehenengo itzulpen haietan, hasieran egindako itzulpen haietan, ez zitzaion asko begiratzen deus edo domine, berdintzu izan jauna esan da. Eta aldi hartan ez zuten lupakin begiratu itzulpena nola zeon egina, baizik eta ad experimentum paso eman zioten. Eta guk lehengoarekin ez genuen arrazoi berezirik ikusten aldatzen joateko, gehienetan gure otoitzetan azaltzetan Jainko jauna. Patxaraguna ematen diola otoitzari Jainko jauna. Baina deus baldin bada ez da Jainko jauna, Jainko da. Domine baldin bada ez da Jainko jauna, ezik jauna da. Orduan, zehaztasun horiek eskatzen zizkioten. Izan ere, hor izan zen 2001 urtean, liturgian autentikan izeneko idazki bat, oso itzulpen zehatzak eskatzen zituena. Izan ere, lehenengo itzulpen haietan, presaka egindako itzulpenak eta esperientzia berezirik gabe egindako itzulpen haietan, ez euskerazkoan bakarri bezik orokorrean, halako askatasun batez edo egin ziren lanak. Eta ad experimentum besterik gabe paso eman ziren.
Baina gero hasi ziren ikusten itzulpen haien balioa edo zehaztasuna zematerainokoa zen. Eta konturatu ziren askotan esplizitazioak eta interpretazioak eta zeudela itzulpen horietan, ez zehaztasun osoa. Eta unai aipatu du lehenago, les credendi, les orandi, esaten dena, les credendi legem statuat supplicandi da esaldia berez. Sinismenak, Elizaren sinismenak, sinismen hori azaldu behar du otoitzetan. Orduan, horrek esan nahi du, itzulpenak ez lehitezkela gutxi gora bera egin, baizik eta zehatzak behar dutela. Zehaztasun hori, askotan guretzat behintzat, gehiegizkoa zen. Izan ere, hitzez hitz eta zehaztasun osoz itzulpenak egin ezkio, azkenean, esan bai, hitzak hori dira, baina zer esan nahi du nahi. Eta gelditzen zea, ez atzeat ez aurrea. Orduan, gure aldetik saiatu izan gera, bi leialtasun zaintzen. Testuari dagokion leialtasuna eta euskerari edo euskal jendeari dagokion leialtasuna. Ulergarri izan dadila, zehatza baina ulergarria. Alde hortatik, uste dugu arlik ondoen egin ditugula gauzak, eta lehenengo lan-saioura 4 eguneko izan zen Erroman, han ikusi genuen irizpidea, haien irizpidea jaso genuen, eta alik leialen aritu ginen berrizo errepaso bat egiten mezaliburuari bere osotasunean. Berriro bidali testua, Erromara, eta bigarren aldiz ara azaltzeko esan ziguten. Berriro joan ginen, da beste 3 egunetan aritu ginen, haiekin batera lan egiten eta gauzak ikusten. Eta esate baterako, guk betiko mezak edo santuen betiko mezetan jartzen genuen santuarekin batera kako artean doatsu. Zan ere, beti ez dira santuak batzutan beato edo doatsu dira. Orduan gauza errestearen euskeraz ez baita errestasun gehiagirik askotan. Eta orduan gauza errestearen kako artean jartzen genuen da esaten ez. Hori ez dago latinezko testuan da hori ez sartu. Eta hori bezala ez dagoenik ez sartu. Eta dagoena ez kentu. Adibidez, Juan 23. santua, edo Juan Paulo 2. santua, edo Pio 10. edo. Eta guk 10. sartu egiten genuen, baina testuan ez dago. Otoitzean ez dago 10. Pio edo Juan besterik ez. Ez dagoena ez sartu dago, ez dugu sartuko. Eta berriro halako errepaso bat egin behar izan ere, horrekin batera baziren adibidez sakrifizio hitza ez genuen erabiltzen. Eta hori nola esaten duzu ostia esateko eskaintza edo opari erabiltzen dugu. Eta sakrifizio esateko ere opari. Horrela murriztu egiten duzute esan nahia. Eta aldala bereizi egin behar dira gauzak sakrifizio eta ostia beti ez dira berdin eta bereizi eta sakrifizio hitza sartu dugu. Edo presbitero eta sacerdote, sacerdos eta presbitero, bereizi behar dira, izan ere, gotzaia ere sacerdote bada. Orduan, presbitero hitza sartu behar izan dugu. Era horretan, esaten zitzaigun, aita santu, gotzain, apaiz, presbitero, diakono, martiri, elizartzain, irakasle, Virginia, horiek zehaztasun osoz erabiltzeko, eta testuan dagoena sartu, ez dagoena ez sartu.
interpretazioei ies egin aldala. Hala ere, euskarak baditu bere eskakizunak, esate baterako, latinez eta latindar hizkuntzetan, ertera esate baterako, izen ordaina edo pronombre esaten deguna, haiek erriz erabiltzen dute maskulino, femenino eran. Guk ez daukagu maskulino eta femenino hori. Eta ura esan da ez dakigu gizonezkoari buruz, emakumeari buruz, lehen aipatu dena bikoitza baldin bada, ez dakigu norentza da. Horrek esan nahi du, askotan sujetu edo objektua errepikatu egin behar dela. Jesukristo baldin bada edo airean gelditu izadin, ulergarri izan dadin. Bigarren errepaso osoa egin behar izan genuen, mezaliburuaren bigarren errepaso osoa, eta horrela bidali genuen Erromara 2017an, uztailean, eta horren oniritzia 2017 urrian etorri zitzaigun. Geroztik hasi ginen ja, fotokomposizio lanak egiten, enkuadernazio lanak egiten, eta proba zuzendu, eta hori izan da tarte honen arrazoia. Gero, aipatu da, probobis et promultis, aldaketa hori. Zuentzat eta guztientzat lehen esaten genuena, zuentzat eta askorentzat orain. Aldaketak ez du zentzua aldatzen, esan nahi ez du aldatzen, hitzak aldatzen dira. Eta horren arrazoia Benedikto XVI eman zuen. Hauek Jesukristoren hitzak dira, ostegun santuan, bere azken afariko ospakizunean esandako hitzak dira. Eta Benedikto XVI aitortzen du, horren esanahia denentzat dala. Eta beste lekuetan, Biblian beste lekuetan, hala itzultzen da ere. Baina behar esaten zuen, Jesukristoren hitzak merezi duten errespetuagatik, horiek kontserbatu egin behar dira. Hori da, azken hitza. Beste arrazoirik. Bada beste puntu bat esan zigutena, Ama Birjinaren deitura. Gure ohitura da, euskeraz Andre Maria, Virginia esatea, edo Andra Mari. Gaztelaniaz esaten da Nuestra Señora, Notre Dame, Madonna, Europako hizkuntzetan hori horrela sartua daukagu. Eta horrek protestanteekiko elkarrizketarako arazoak sortzen omen ditula idatziz jarri ezkea. Eta mezaliburu batean jarri ezkea. Orduan, Andre hitz hori saiestu egin behar dela. Ez dela erabili behar. Idatziz behintzat. Eta bestela erabiliko ez balitz ere kalterik ez. Zer erabili? Evangelioan azaltzen da, doatsu deituko naute gaurtanik gizaldi guztiek. Doatsu, beata meditzen omnes generaziones. Doatsu hori erabiltzea izango litzakela egokiena. Maria Virginia doatsua. Hori da aldaketa bat Ama Birjinaren. Eta arrazoia esan bezala, protestanteekiko elkarrizketa arazo izan ez da. Gero, liturgi egutegi bereziak, gure Elizbarrutiko liturgi egutegi berezia. Liturgi egutegia lehenago mezaliburuan sartuak geneukan, orain arte erabili dugun mezaliburu hortan, han sartuak daude gure santu bereziak. Baina oraingoan arazoa zegoen, Bilbokoak bazituzten beren kezkak ezin zuten zenbait gauza erabaki, Gasteizen ere hala ziren, eta horrek atzeratu egingo zigun kontua, argitalpena, eta horregatik pentsatu genuen alde batea ustera Elizbarrutietako liturgi egutegia eta hori aparte argitaratzea. Liturgi egutegi horretan, Elizbarrutietako liturgi egutegien bada, zati bat orokorra dena.
Elizbarruti guztiok onartzen duguna gutxieneko santutegi bat. Eta hor, sartu dira, erroman esan ziguten horri buruz, ez gizentzeko, ez loditzeko santutegi hori. Zan joera da, santutegia ugaritzea, Erromatik hasita, eta Elizbarrutietan ere bai. Adibidez, Juan Oiteirugarrena, Paulo Seigarrena, Juan Paulo Bigarrena, denak sartu dituzte mezaliburuan. Eta orduan, pixkana ugaritzen joaten da. Gure aldetik esan ziren, ez ugaritu eta aldala liturgi maila ere apala erabili. Ez dago eragozpenik naiz eta nahierazko oroipena esan, nahierazko aldin bada, erabil daiteke, berte erabili. Baina, beharrezko oroipena jarrizkio, beharrezkoa da, erabili beharra dago. Orduan, ez behartu, baizik eta utzi maila apalean. Orduan, guk Elizbarruti guztiok onartutako egutegian sartu ditugu gure evangelizatzaileak, ustez behintzat gure evangelizatzaile izandakoak, eta Elizbarrutietako zaindariak. Punto. Guztiok batera. Horiek dira, Baionako San Leon, Baionan, Nafarroan, Gipuzkoan, da Gasteiz edo Araban ere, ibili omen zana, 9. mendekoa da. Eta Bilbon, eta esaten zitut, eta gu zer ikusteko dugu horrekin, gure evangelizatzaile izan balin bazan, ikasi beharko dugu zeintzuk izan dien gure evangelizatzaileak eta aitortu eta aintzakotzat hartu. Horiekin batera, bestaldetik, Emeterio eta Zeledonio, Errioxako edo Kalahorriatik edo dozenak, eta horiek ere dirudienez, gu Kalahorrako Elizbarruti izan ginen. Gero, Tolosako San Zernin, San Saturnino, Toulouse edo Tolosakoa, hori ere evangelizatzaile bezala. Eta Elizbarrutietako zaindariak dira San Prudencio, Gasteizkoa, Loiolako San Ignacio, San Fermin eta Xabierko San Francisco. Horiek dira egutegi orokorrekoak. Eta gero datoz gure Donostiako Elizbarrutiko egutegiko santu bereziak. Horiek 19 dira, uste dut, okerrez banago, ez 10 ospakizun. Igokundeko San Martin, Maria Antonia Bandrés, Maria Pilar Izquierdo, hau Puyoko fundatzailea, eta Donostian hiltzen, hau, naiz bera Zaragozako izan Donostian hiltzen. Loiolako San Ignacio, Santa Candida Maria Jesusena, Arantzazuko Ama Birjina, Francisco Garate, Domingo Erkizia eta Mikel Ahozarraza, Joaquin Esnaola eta Clara Ezkurra, Espainiko Gerrateko martiriak. Hauei izena eman diegu Espainiko mezaliburuan, gaztelaniazkoan azaltzen da, Pedro Poveda, aste honetan izan ditugu, Pedro Poveda eta Inocencio de la Inmaculada edo. Baina eskubidea dugu Elizbarruti bakoitzak bere martirietako batzuk aipatzekoa. Eta guk hemen aipatuko ditugu Joaquin Esnaola, hau izan zen, martiri horietan 19 dira gure Elizbarrutikoak, martiri horietan lehenengo hil zuten apaiza, Iazabalko Agustindarra. Eta Clara Ezkurra, jake lehenengoa gizonezkoa zen, emakumea, azkena hil zutena, emakumea. Clara Ezkurra. Gure aitaren kontua aipatu da, eta beste detalle bat, lehengo mezaliburuan Baiona ere aipatzen zen.
Bilbo, Gasteiz, Iruña, Donostia eta Baiona ere bai. Oraingoan ez da Baiona aipatzen. Eta ez da aipatzen izan ere legez Baiona aipatzezkeotan Frantziko gotzaien batzarrak ere ontzat eman beharko luke testua. Eta dortoka oaitik ere motenago etorriko litzateke. Eta Erroman bertan esan ziguten, zuek ikusi, baina Baiona jartzen baduzue, Frantzikoak protesta ingo dute, eta orduan bitakoren bat, edo ez jarri eta haiek erabili dezatela, edo jartzen baduzue, zuek ikusi, nola moldatzen zeaten. Orduan kentzea erabaki genuen. Eta ez dago eragozpenik Baionako Elizbarrutian erabili dezaten, izan ere Erromako dokumentuan, onespena ematen duen dokumentuan esaten du, translacionen Vasconican Missalis Romani per libenter confirmamos. Gogonez, atseginez, egiaztatzen dugu mesaliburuaren euskerazko itzulpena, o argitalpena. Duan, euskerazko. Ez du esaten Baiona bai edo ez, baizik eta euskerazkoa. Eta, bueno, zerbait aipatu da, alderdi onak eta zalantzak, kantuari buruz, unaik ez du aipatu, baina lehengo mesaliburua bezala, kantuak badatoz, batez ere, prefazioak eta beste hainbat kantu, eta aurrekin egiten diren mesetarako kantuak ere. Denak berriren berri idatzi behar izan dira, unaik idatzi ditu, eta gure ustetan mintzat txukun datoz, eta ez ditugu prefazio guztiak musikalizatu baizik eta gutxieneko mordoska bat. Gero, galdera egiten digute batzuk, oraingo mesaliburu ezotedan zailegia gertatuko apaizuntzat edo batez ere herriarentzat, eta nik ez dut uste inolako zailtasun berezirik izango sumatuko denik, bezik eta lehengoaren pare txukua iruditzen zait, alde hortatik naiz eta eguneratu edo gaurkotua etorri bai idazkeran eta bai esaldien moldaketan. Gero, unaik ere aipatu du egiten dan kritika, eraberritua datorren mesaliburu hau ezote dan zaharra berriro ere. Eta, bueno, otoitzak zaharrak dire, eta otoitzoietan Elizaren legea edo fedea aipatzen dela, nola nahi Elizaren fedea era askotara aipatu daiteke eta adierazi daiteke, hauek lehenengo argitalpenak dira herri hizkuntzan. Orduan, fedearen kezka hori arriskuan ez jartzearren, lehenengo itzulpen hauek eta testu hauek, testu zaharrak izatea, ez uste dut badala bere arrazoia hortarako. Baina, nik horrekin batera esan nahiko nuke, mesaliburua askoz aberatsagoa dela erabiltzen den baino. Zenbat eukariste otoitza dauzkagun, eta zenbat erabiltzen ditugun. Zenbat prefazio dauzkagun, zenbat erabiltzen ditugun. Zenbat meza egokiera berezitarako dauzkagun, uste bedinkapen nagusiak, eta abar eta abar, esan nahi da, mesaliburuak aberastasun handiak dauzka erabiltzen ez ditugunak askotan. Eta, bukatzeko, mesaliburua egokiera ona izan daitekeela, bai gure liturgi ospakizunak txukuntzeko, zehazteko, ospakizunak berak ere hobeto egiteko, eta ezin dugu ahaztu, Elizaren fedean eta otoitzean bat egitea dela fede batasuna bermatzen duena.
Eliz elkartasunerako oinarrizko baliabidea dugu mezaliburua. Eta Elizaren fedea adierazten badauko horietan, hor janaritu beharko dugu gure fedean apeizona eta herriarena ere. Eta arreta berezi zaindu behar dugun Eukaristian jotzen da Elizaren jardunaren gailurra. Eta era berean Eukaristia da Elizaren indar guztiaren iturria. Horregatik esana dago Sakosantun Kontzilion Konstituzioan, ez du inork apeiza izan arren ezer gehitu, kendu edota aldatu behar liturgian bere kasa. Eliztasunaren indarra eta egia galduko luke. Amen. Hitza eman nahi diot, baina guk azkenengo, hau ibilbidea luzea da, kontzilio bukatu zanetik, ez ibilbide luze izan dan, eta azkenengo errepasoetan eta pausoetan bereziki 3 jardun gera, Eustazio Josmen eta 3, ibilbide luzea da, eta ibilbide luze horri buruz beste 2 hitz edo esango ditu orain Jesus Merik. Hain zuzen, kakuartean, pasatu intzait eta aztu intzait, unaik ze parte duen lan honetan, izan ere itzulpen lanetan oraindik etzegon unai, baina gero ja hau garbian jarri eta beste lanetan hasi geanean fotokomposizio eta argitaratze lanetan bera aurrean ibili da. Erbiaren aita. Erbi xamarra da. Nik, noski, baina horien bat Eustazio Etxezarretaz nahi nuke zerbait esan, merezidurako. Eustazio Etxezarretaz nahi dudan lehen oroipena, Marik ere ez da hitzango, baina ni bai, 1960 edo 1961 da. Etorri berrian nintzeni, mutil koskorra artean, Satorrarandik, Donostiako seminariora. Ez dut gogoan zein festa zela eta, baina seminarioko areto nagusian kaxarranka dantzatzen ikusi nuen Eustazio. Ikusi gabean itzani alako dantzarik, eta txunditu hautzi ninduen kutsa estuaren gainean horrela dantzan egiten ikusteak. Alako fintasunez egin du geroztiko lan guztiak. Orduan bezain finez egin du lan esan bezala. Gogotik urte luze hauetan. Bai hemen, idatzeko B hontan, seminarion espelunka deitze genion, oain izango da Eustazio bere espelunka, bakizuzeran espelunka, ez da? Leizezuloa. Leizezuloa. Bai. Hau. Bai katedralean, bai zenba parrokiatan, kapelautzan, liturgi arloan da euskera arloan bereziki. Lehen aipatu du, lehenbiziko pausoak, Vatikanoko 2. kontzilioan dorain, meza liburu berri argitaratzean, 74an hasi ziren Euskal Herrian, Beloken, talde bat, Donostiako seminarioen beste bat, eta 79an bat egin zuten bi taldeek. Eta elkarrekin burutu zuten, esateko, oain arte erabili dugun bertsioa. Antzen Eustazio lankide, meza liburua, irakurgaien liburua, orduetako liturgiako liburua, euskeratze eta argitaratze lanetan. Oso aldamenean zuen Basilio Sarobe, orduan Zumbilako apaiza, eta kontu esango duke Eustazio, baina hori bazkal garai batean, afal garai batean esateko kontu hori. Liturgiarko lanarekin batera gure elizbarrutietako gotzainen dokumentuak eta beste eliz irazki asko eta asko euskeratu izan du Eustaziok. Batzuei eskatu izan digu laguntza, lan hori guztia egiteko, baina gehien bat berak eman du hori. Eliz liburu denda hau, lehen erreparadoetan hasitakoa, sortzen aurrera ateratzen ere aleginak egin zituen. ETBek igandero, mezari eta horren aurretik izan ohi den
mintzaldiari tokia egin zezaion saiatu zen, baita meza grabatzeko zertzeladak antolatzen ere 1000 kilometro eginez. 1000 esan nahi nuke. Baina bildu nadien gaurko gaira, meza liburu berria. Talde lanean esan du berak egina dela meza liburu berriaren itzulpen hau ere, aurreko bertsioa aurrean genuela. Izan ere alako lan handianek ez egin dezake bate bakarrik horixek egin zuen bere garaian, lan ederra, noski, baina talde lanean aritzeak asko aberasten du eta doitzen du edo zehazten du itzulpena. 94ko ekainaren 3an, esan digu, atea zela Elizen arteko Biblia, eta urte batzu geroago, itzultzaile taldeak Dionisio Amondarainek ekimenez, honako asmoa hartu zuen. Testu bibliko horiek, itzuli berriak, merezi zuela eliztarren eskuetan jartzea, eta hortako egokiezala meza liburu berria. Eskuliburua. Mezako eskuliburua ateratzea. Eta asmoa zan, meza liburuarekin batean, baita ohartxoak ere egitea, egun bakoitzeako, eta santuen biografiari buruzko aipamen bat egitea, zenbait argitalpenetan, baitator beste eskaintza hori ere. Hortan ari ginen, eta jarri ginen Eustasiorekin harremanetan, hementxe bertan, idatzeko areta hontan, egin genituen lehenengo bilerak, lehenbiziko 98ko azaroaren 3an hasi zen, beraz, pentsa gaur 19 urte. Proposamena gogonez hartu zuen Eustasiok, baina aurrera begira. Eskuliburu ez ezik, aldereko liburua eta irakurgaia liburua berrikusteko erabaki ere hartu zuten, genuen, berak esan bezala. Eta badakigu hori egiteko eskaera lehen ere, behin baino gehiagotan egina zegoela gure Elizbarrutian. Talde lana aberatsa dela esan dut. Bakoitzaren proposamenak eta iritziak aztertu, kontrastatu, zuzendu, eta hobetzeko egoki ere eskaintzen duelako. Beraz, hola indako lana askoz aberatsago eta oparagoa izaten da. Baina bere zailtasuna ditu. Prestakuntza behar da, trebetasuna behar da, borondatea ona ere bai, behar da, pazientzia ez txikia. Bakoitzak esandakoa taldeak berrikusi eta egiten dituen aldaketak eztabaidatzeko eta onartzeko. Azkenean testua finkatuak geldi dadin, bestela hor dortokak ere ez luke aurrea egingo. Hortako hitzai, finago esan da, bateratzaile, koordinatzaile, jaioa behar da. Eta halakoxe izan da Eustasio, hitzai ona, dantzari bezain fina. Zertako, egitekoa den lana bere osoan aurre ikusteko. Ezin da, ikintzak hau, beste hau, jazeateatzen da, ez, osoa behar da. Testuak taldekiden artean banatzeko, ikintzak hau, beste hau, honeaino, araño. Bakoitza bere iradokizunak egin ditzan, bultzatzeko, zer iruditzen, hau nola. Lankide batzuen eta besteen bertsioak, zuzenketak, iritzia jaso eta bateratzeko. Horrela egindako lana berriro diot ederra da. Baina berriz ere diot ez uste bezain erreza. Testu originalak euskeraz adirazteko joera eta esamolde ezberdinak izan daitezke taldekiden artean. Eta ez harritzekoa norbere bertsioari eutsi nahi izatea, egokiena izan daitekelakoan. Horrelaritzeak luzatu egiten du neurri batean itzulpen lana egia da. Eztabaidak eskatzen ditu, askotan taldearen iritziari amoren beharra, gehienen ustez egokien dena onartzeko. Itzulpen lan hontan lankideak 6 izan dira, lehen aipatu ditu Eustasiok. Eta hortaz gainera testuak euskaratu ala Nafarroako eta Iparraldeko batzuei bidali izan dizkie Eustasiok haien iritziak ere jasotzeko, eta zenbait alditan onartu izan dira haien iradokizunak ere. Eustasiok esan bezala bikain bete du bateratzaile eginkizuna. Denei errespetuz entzunez.
denen iritziak eta iradokizunak jasorik proposamenak eskainiz. Puntu zalantzatsuetan erabaki hartu aurretik konsultak eginez edota bilerak ere deituz. Pazientzia eta tentu handiz jokatuz. Ez pentsain errazadanik. Itzulpen lanaz gainera, Eustachiok eramandu nagusiki, itzulitako testua berak esplikatu digu, garbian ematea, zuzenketak egitea, inprimitzako prestatzea, eta bide hortan, testua beti bidali izan dizki itzultzailei ere, gauza nola dijoa zen, zeo ze errepikatua, gaizki jasua dagoen, zeo zen utxe egitea dagoen, Eustachiok eramandu mezaliburu argitaratzeko behar izan den tramitazioa ere, beak argibide edarrak eman dizkigu, gotzaien batzarran erakustea, Vatikanoko teknikoak egindako zuzenketa sartzea, Vatikanok eman behar zuen dekretua lortzea, behin baino gehiagotan bertaraino janez, eta berak esan digu azken aldian laguntzaile bizkorra izan duela Unai Manterola. Azalpen xume baina bihotzeko hau nola bukatu, denon izenean, Elizbarruti osoaren izenean, zorionek sutsuenak eta eskerri beroenak Eustachiori eman gabe. Horixe da Eustachio. Jauna bedeinka dezala, halako lan oparoa, eta izan dadila gure Eliz elkarteak Pasko misterioa urte osoan egoki ospa dezan. Behon deiela, Eustachio, zorionak eta eskerrik asko. A traición egindako lana. A traición ez, isilean. Eta lotsagarri inor usteko. Isilean, Gu dantzatzea ez dugu ikusi baino, gainer kutsa baten gainen da. Eta gauz bat esan beharra dago, hemen azaldu ez dena, hain zuzen, zenbat momentutan, obispoa sartu iten da esan ez, hau egingo didazu eta horrek usten du lana beste egun bateako, zatekan gotzaia sartzen gea, eta sartzen gea momentun, ematen dugu, eskatzen dugu, biharko egingo diozu, atzoko. Eta beti izan da, baita ere izan behar dut, lan hau aurrea ematen zuela, zenbat gauzak baita ere sartu diala tarteka, hori dudari gabe, gure itzulpenak. Hori buruz esan nahi nuke, horrelako launak izan da, erresa dela lan hau. Bueno, oso ondo, dejon dezuela. Bueno. A ver, galdera nahi bat, hemen. Bai. Kuriositatez, baina bat da, aurreko edizioan bizkaierazko bersioa zegoen, eta ez dakit oraingoan, Bai, ari dira. Guk aiei pasadiegu fotokompositioko lan guztia, eta gurearen pareko mezaliburua prestatzen ari dira, erditik aurrea pasea dute jasantuekin ari dira, eta fotokomposizio lana egiten. Eta haiek ere, honen zenide izango den liburua egiten dute. Eta gero, beste gauzatxo bat, lehen aipatu duzue irakurgai liburua hori ere ateratzeko den, prestatua daukagu dena, eta fotokomposizio lanak hasi nahi ditugu, eta hori Madriko konferentziako langileekin egin nahi dugu, haien esperientziaz baliatuz, eta pixka bat haien mende gaude, baina hasteko puntuan gaude eta nahian. Asmoa daukagu zema liburutan hau importantea da? Lehenago, liburu bakarrik daukagu, hori ezinezkoa. Latinez, 3 liburutan dago, baina letra txikiarekin. Letra hemen bezala handituz gero, pentsatzen dugu gutxienean 5 liburu izan beharko dutela, 5 edo 6 ikusiko dugu. Erderazkoak 9 dira. Baina haiek solemneki egin dute A-urtekoa bat, B-urtekoa bestea eta bat. Gure asmoa da, lehenengo tomoan joango liateke abendu, eguberri, garizuma eta Paskoa. Igande eta astego. Blokea. Bigarren
eta hirugarrena izango lirateke urtean zeharreko 34 asteak erdi bat bigarrenean, beste erdia hirugarrenean. Gero santuen berezia eta betikoa, eta hor gelditzen da azken ale bat, haundiegia iruditzen zait gertatuko litzatekeela, 1000 edo 1000 eta zenbait orrialde izango lituzkeena. Honek 1378 ditu. Baina, naiz eta 300 orrialde kendu, horrelako zerbait geldituko litzateken, edo gehiago. Orduako beta daukagu ikusteko zer egitea komeni den. Baina, behintzat, lehenengo tomoekin hasi nahi dugu, lehenbainen, eta zai gaude. Eta azkena, ez dakik gotzaiaren jaunaren zaten dozu entzaten. Aterako ote den, ez dakit mezaliburu, edo irakurgai, edo ordu liturgiko bersio digitala. Bueno, edo asmo dago, ala ez? Bueno, egia esan, aitatu inda hori, baina behar bada, orain egin den paperan egindako bersio horrekin egin genezak ez da. Oain arte egitea, azkeneko bersioa izan gabe, etzun zentzu handirik izango. Oain esan zelet, daitekena behintzat, ez da. Momentua egiteko modukoa izango litzake, aberindarrak. Aberindarrak. Beste puntu bat, hasieran esan da, gero ere aipatu da, eskuko mezaliburua egitea zan asmoa. Galdera da, eta asmo hori zertan galditu da. Eskuko mezaliburua egiteko lehenengo liburu ofizialak egin beharrak daude. Mezaliburua eta irakurgai liburua. Eta arren arabera egingo litzateke eskuko mezaliburua. Orduan, lehenengo lanetan ari gara. Ara, igual momentu alda elektroniko egitea eta ez eskukorena momentu honetan hori pentsatu beharra dago. Eta ritualak? Ritualak ere prest oso aurreratuak dauzkagu, 5 bat edo, baina irakurgaien testua aprobatua izan arte, ezin genuen ritualik atera. Eta, hain zuzen, hitzez, baitzen hasi duten, baina dokumenturik ez da etorri horrendik. Eta, Elizbarrutietako egutegi, liturgia egutegia, horre kieto parau dago. Beste xetasun bat, eskuko mezaliburua aipatu duen, esan dizuet, santuen biografiaren laburpentxo bat edo egin genuela, eta hori aprobetxatuz, santuen kopuruare handituz, eta biografia horiek eguneratuz, beste, nahi emango esango dizuet, beste leburutska bat antolatu dugu. Mintzo eta kantun aterako da, zenbaki berezi bat lehester, 375 eguneko santuen biografia egin da badaude, 2 puntu zuzenketan ematen behar deunak, baina bestela perrez dago Mintzo eta kanturen ale berezi bat, egunero, santu tokatzen den, sarrerako monizio bezala edo, santu hori buruz zeratek. Listarria azalduz, santu erazea. Santu bakoitza du laburtua, biografia eta gero beste luzexeagoa bat datu gehiagokin norberarentzat. Baina herrigeria dirazteko labur. Gero beste puntu bat, Elizbarrutiko mezaliburua edo Elizbarrutiko santuekin egingo den mezaliburua euskeraz eta erderaz egingo da bere testuekin, bere garaian. Hori ere, behera egin daiteke, gauzak gaiak prest dauzkagu, baina aprobazio zaitu dut. Beste gauzatzu bat, jakizue, gauz oso material baino ez dugu egitatu. Salmentaren, prezioa hain zuzen, 82 euro jarri dira, baino jakizue, idatzek ez du sentimorik irabazten. Galdu. Galdu ingo. Galdu.
Asko. Bueno, esan nahi hori ere, garestia da, bueno, gari jakizue prezio hortan hartu degula eta prezio hortan saltzen degula. Zer dela eta ez dugu margeni jarri, bueno, margena jarri ezkeo, bueno, jarriko zan egunta ez dakize. Baina, erderazkoak bezala. ordu hori saiatu gea erderazko bezala jartzen. Zer dela eta, bueno, hain zuzen erderazkoa merkeagoa atea da, ale asko ateatzen dielako. Baina, orain honetan, ale gutxi atea diela prezio honetan atea da. Eta orduan idatzeko margena kenduta, erderazko prezioan jarri dugu. Nik, galdera oso praktikoa eta behin txoroa igual izango da, baina datorren abenduaren aurreneko igandean baina erabiltzen hasi beharko gara. Eta ez dakit parrokietan gure elizterkartari nola adierazi gartzaion liburu berria daukagula. Beste aukera bada ez derrez esatea, norberak erabili behar nun gauza da. Baina nik uste, ez dakit, aitatzeko moduko zerbait badala, gero badaude hainbat aldaketa gainera, jendeak entzungo dituena, eta ohartuko danak, gure aitarena, eta konsagrazioako duitzaren orduan. Nik uste, jendeari zertxobait esan beharko zaiola edo. Eta ez dakit, nik enuke jakiko esaten hori ze esan behar dio da, edo zer ez, edo nola, edo... Hamiek ezin moduko prestate beharko da. Mitzo eta kantuk igande hortako zara komunizioa berezia izango du. Ez da gozala da? Bi ere ipatuz, Orduan, monizio hori egin behar dunak erosi, ezala bizala, utxian ez. Bueno, eskerrik asko dena.